Jon Barrenetxea, baket aldekoa, hirugarren lasterketa urte honetan, eta bigarren eiraz, eta zorionak, ze lasterketa polita, nola izan da? Bai, ondo hasinaz denborada, eta bueno, lasterketa nahiko zaila izan da, ba, bidea guztita goan delako, eta bueno, azkenean, 30ko talde bat edo heldu gara metara, eta ba, esprinean irabazi dut. Bi lehenengo lasterketa hauetan, zuk irabazitako bi lehenengo lasterketa hauetan, nahiko errezek esan dira, mendate lasaiekin eta ordeka askorekin. Hoi da zure tokia, ordeka? Ni terreno guztietan ondo noa, eta bueno, ba, mendateak oso luzeak ez direnean bebai nahiko ondo noa, Ereñon betxarako karreretan, eta bueno, ba, Ereñon ba, nik ba, errore bat egin nahuen, hasieran ba, eskapa joan zitzaidan, eta ezin izan genuen harrapatu. Baina, bueno, beste bi karreak ondo atera dira, eta pozik. Denboraldia hasi berritan gaude, orain ikasko falta da, helburu nagusiak etortzear dute. Egia da urrengo astean, da Iztondo klasikoa da, gola, Espainiako pamailan, eta hor, aukera izango duzula, menetak pelotoi are indartsuago batekin lehiatzeko, nola espero duzu urrengo astea? Bai, Iztondoko klasika, ba, nire saugarri eta nahiko ondo adaptatzen den karrera da, eta, bueno, espero dut ondo irtetxea, baina, bueno, oraindik prisa barik. Ja, bi garaipen, nahiko pozik, baina oraindik denborada oso luzea da. Denboraldia luzea da, zein dira zure helburuak? Bueno, helburu zehatzik ez teko daz, baina ba, ez dakit, denboraldi osoan erregularra izan, eta ba, garaipenak lortu, ea garaipen ba, garrantzitsu bat lortzen dudan, edo Espainiako kopan, edo Espainiako txapelketa, edo, bueno, horretariko bat. Eskerrik asko, Jon, zorte. Zuei.